Alkorta naiz eta Bergaran gizarte integrazioa ikasi dut. Ointzen ere bigarren urtia hasi naiz Eibarko IMFPB-ko zentruan, formazio basikoko zentruan. Eta, nik nire dualaldi hau praktikaldi luze bat moduan hartu dut, azkenean bigarren urteko kurtso osoa ibili naiz hemen ikasten eta lanean. Eta, nik uste dut alderatuta praktikaldi normal batekin, uste dut aberasgarriagoa dela dual bat itxia. Azkenean asko laguntzen dutzu ikasitako teoria hori praktikan jartzen eta gero aparte ikastia praktikan gauza oso desberdinak. Eta bai oso aberasgarria izan da niretako, ze adibidez nire zentrua institutoa da, eta oso lagungarria izan da azkenean ikasliekin harreman estu bat sortzeko, eta orduan praktikan bebai askoz gehiago ikasteko eurengandik bebai. Eta bebai emondestan izan da autonomia eta konpromesu bat hartzia lan honekiko, azkenean lan bat da. Eta bebai nire burua lan baten ikuste, orduan laneatze prozesu bat moduan ikusi dut. Eta azkenean asko aportatzen dagoen esperientzia bat dara uste dut, ze zure burua lan baten ikusten duzu eta etorkizunera begira bebai ze lan motatan ikusten zaren, zer dan gustatzen jatzuna eta zer dan gustoren sentitzen zarena. Eta nire kasu pertsonalen adibidez oso lagungarria izan da, ze nik hasiera baten unibertsitatera gero graduata gero unibertsitatera joateko asmoa dakat, eta hasieran dudan dixak nintzen eta hasieran nekan pentsatuta gizarte hezkuntza ikastea eta oso lagungarria izan da beste gradu ban edotelain eta hori erabakitzera lagundu deztana.